Zena da gutxireko soldata? Bizitzeko bai, baina geldituko banintz ez nuke izango. Gure diskoetatik ezin gara bizi, orduan hainbar ditugu bertzela matzuki. Orduan ja, jartzen zara zure egitera, eta ez duzu rutina bat, ez duzu nik ezakit kontatzen. Zenbat balio duen disko batek. Liburu elefantea balitz, txerri boda edo elefante boda horretan idazleak izatxarekin konformatu beharra zeukan eta dauka. Horregatik latzagoa izaten da elefantearen sabelaldea edo errealitatearen arresiarekin egin beharreko talka.